Kaixo, Kaixo, bieni. Zelan gabi? Ondo. Pizkan nekatuta baina oso ondo. Nabaritzen da aurpegian ez. Hemen begia pustuta eta guztia, baina ondo. Nekatuta gaude. Zergatik musikan gaude, hau zolandegi batzuetan gogoziteko etxe zogarri honetan. Eta elkarrekin gaude hilabetez. Bai, zu hilabetez, beste parteide guztiak 15 aldiz, ondo esan duzu. Hala, bitzan nahi ditugu hauetek eta baina ekaiz guazen pixko bat zu ezagutzeka Bilboko azaga. Bai, Bilbokoa baino La Peñako. Apa La Peña. Gora auzoak. Gainera, nahiko, bueno, auzo bizia da jende gaztearekin, ez? Bai, gainera eta gero auzo euskaldunagoa da gainera, egia da, bizitzeko primerakoa dela, laua denez jende asko dator bere umeekin ona bizitzera, eta auzoa hasiz joan da, eta gero eta euskaldunagoa izaten bere. Eta bizitza sozial handiarekin, bai. Eta gauza asko egin dituzu zure ibilbidean zehar, baina nagusienetako bat izan daiteke magazki bizidunekin duzun harremana txikitatik gainera, ez? Bai, oso txikitatik hasi nintzen One Piece ikusten. 13 urte nituela, ia 40 baditut, hasi que bai, ibilbidea aspaldi hasi nun, eta pues, nire bizitzan markatu izan nau. Ze azkenean, ni beti pentsat, filosofia gustoko dut, zu bezala, eta beti horre izan dut eztabaida bat morala, etika eta legea, zer esaten duen. Eta serie honekin, edo marrazki bizidun hauekin, beti hasieratik planteatu izan dute eztabaida hori. Nori egin behar diot kasu, etikari edo legeari. Orduan ja hortik hasten da abia puntu polit bat pentsarazteko, arrazoitzeko eta pizka bat zure buruari ekiteko. Jo, aipatu duzu etika eta morala. Bi oinarri nahiko filosofia mundua, zergatik ez zenuen egin filosofia. Zergatik ez nintzelako ikasle ona izan nire garaian. Nire institutoko garaian ez nintzen ikasle, ona egian ez da hitze politena. Ez nintzen izan ikasle formala, hobeto esan da. Eta orduan, nire bidea egin behar izan nun unibertsitatera heltzeko. Porque, badakigunera bezaroa zerakoa den, ez? Eta batxutan akatsak betetzen ditugula guren adin horietan. Eta gero, deskubritu nun, umeekin lan egitea gustatzen zitzaidala eta badaukadala ezitzailea arima. Orduan, hori aurkitu nuenean, horretan bideratu nuen nire formakuntza eta nire bizimodua. One Piece, eta beste magazuk baina zer eman dizu One Piecek? Behitu, batez ere nire ametsetan sinisteko gogoa. Eta nire ametsak egi bihurtzeko gogoa, ze horretaz doa. Piraten mundu bat da, baina zeinetan beraien ametsak, lortzeko bidai bat da. Piraten eta itsasoan murgildu dute istorioa, baina hortaz doa, zure ametsak betetzeko gogoetaz. Eta egoera dituko zazu oso galdera bilaitua baina One Piecek duen filosofiak zer hemen duzu edo zer erakutsi duzu? Behitu, oso kontzeptu polita izan zen nakama kontzeptua. Berain, Japonian baduten nakama kontzeptua, adizkidetasun moduko bat da, simbolo honek adierazten du, eta hori da, nik maite ditudan pertsonak zaindu nahi ditut. Ez bakarrik zaindu ulertzen dugun era arruntean, ez? Baizik eta zure ametsak betetzen laguntzea. Hori ere markatu dit pila bat. Horregatik igual ere sartu nintzen irakasle
ezitzaile, begirale, zuzendari eta gauza guzti hauetan. Azkenean beste askori laguntzeko bere ametsak betetzen. One Piece umeentzako da edo publiko guztiak. Adin guztietarako. Egia da, gaur egun, pues igual badaude estena batzuk ez direna aproposegiak ume txikientzako. Baina hasierako tarte hori oso polita da, umeek ere ikus dezaten, azkenean adizkidetasunaz ari da, lagunetaz ari da, ametxetaz ari da, orduan abentura pizka bat ere sartzen du bidean, zer da bizitza abenturari gabe, ez? Horregatik gaude musikako barnetegi honetan, ez? Abenturara etorri garelako. Ezagutu nuen irakasle bat esaten duena organiko urteak betetzea baino importanteagoa dela abenturak bizitzea, ez? Bai, egia da gure denbora urteetan zenbatzen dugula, eta ez esperientzietan edo abenturetan. Beste modu bat izan liteke gure bizitza edo zenbat bizi izan duzun jakinarazteko, porque agian 20 urte badituzu eta esperientzia pila bat, orduan asko ikasi duzu bide horretan. Eta beste asko 60 urterekin ez dute hainbesteko esperientziarik izan, orduan ez dute hainbesteko abenturarik bizi izan. Así que, bai, polita zaita hausnarketa hori, porque behitu, hasi gaitezke gure adina esperientzietan neurtzen, eta ez urteetan. Nik unibertsitate bat daukat. A ber, esan. One Pieceko atal guztiak ikusi dituzu. Guztiak, atal guztiak eta komiki guztiak irakurri ditut baita, osea... Etxean 110 komiki ditut. Bai! 110, ez, 112, ez dakit galdu dut zenbat, noa eta azkenekoa erosten dut beti, orduan, baina etxean begiratu behar dut, zer zenbakitan noa, porque gertatu izan zait birritan erosi dudala komiki berdina. Bai. Eta zer egin duzu. Pues gero, kolajeak erabiltzeko, kolajeak egiteko, moztu eta artistan gauzak egiteko pizkatxo bat, bai. Bueno, igual, bigarren plano batean edo okero bainago esan baino dragoi bola ere. Bai, dragoi bola, baina, klaro, oso txikitatik ere dragoi bolak sartu gintuen marrazki bizidunen munduan, egia da. Eta markatu dute, Son Gokuk ere zer egiten zuen. Pues indarrik edo pertsona txikiak edo indarrik ez daukatenak babestu. Eta hortik ere, pues igual etortzen zait Green hori, irakasle izateko beste ametsak betearazteko eta laguntzeko eta gauza guzti horietan. Egia da, eta pizka bat boterenen aurka borrokatzeko ere pizkatxo bat, ez? Ni pertsonalki esan behar dut magazki bizidun japoniagak oso onak direla. Bai, asko dakite horretaz. Eta badakizu kuriositatez, badakizu naiz eta linguistikoki zer ikusirik ez izan, japoniarra eta euskarak zer ikusirik badaukatela. Bai, fonetikoki antzekoak dira. Bai, ka asko eta ikikomori eta soinu antzekoak ditugu. Baina gero ere naturarekiko errespetua adierazten duen hizkuntza bat da japoniera, euskarak bezala. Natura asko maite izan dugu beti hemen eta gure oinarria izan da. Naturan bizi izan gara, naturarekin elkargu, zelan esan? Elkartzen. Hori da, eta orduan hori badaukate zer ikusia bi hizkuntzek, naiz eta munduko oso leku oso aldenduetan egon, hor badaukate zer antxa pizkatxo bat. Ekaiz, aipatu dituzu umeak, negabeak, mundu ederra da. Bai, umeak eta, nerabena pizka bat latxagoa da, porque burruka gehiago eskatzen dute eta eskaintzen dute. Baina umeekin bai, batez ere, porque umeek barre egiten dutenean benetako barre bat da.
helduok ja, zalantzan jarri dezakegu benetako barrea den, benetako irribarrea, porque gai gara irribarre egiteko, baina irribarre faltsu batekin. Umek ez dute gaitasun hori. Orduan, beti gustoko izan dut, gainera, deskubritzea zer duen gustoko bakoitzak, zertan sustatu dezakegun bakoitzari, eta orduan, horretan da nire lana. Ikusi duzu egun hauetan pila bat gauza dakizkidan, eta horregatik, beti saiatu izan naiz ni gauza asko ikasten, gero, zuri adibidez literatura, irakurtzea, filosofia gustatzen zaizu, beste bat ital, orduan, bakoitzari zeo zer eskaintzeko. Zertarako, hortik ja abia puntu bezala zure burua garatzeko. Hemen gaude, astebete hogaiek eta emaiten du guztion aita. Bai. Holan sentiarazten naiz ni ere, osea, pizkatxo bat. Rol horretan sartzen naiz, osea, egia da talde honen arduraduna naizela eta arduradun bezala zaindu behar zaituzte dela. Osea, bai. Talde osoaren aita naiz, bai. Gazteleko batean ere oinarritzen da zuge gaur egungo lana, Bai, baina hona erdu arte pila bat buelta eman ditut, orain zorionez gaztegune baten egiten dut lan, Arrigorriagako gaztegunean, eta hor nire gaitasunak ere zabaldu alditut eta eskaini aldizkiot herriari. Beste leku batzuetan egin dut lan eta ez dut aukera hori izan. Baina orain oso gustora nago lan horretan, porque ni naizena eta nik eskaini aldudana asko bultzatu edo sustatzen delako. Orduan, lehenengo partea umeekin eta nerabeak bultzatzea, baina ere nire burua zelan sentiarazi edo zelan nazi. Horretan ni ere sentitzen naiz, hortan azten ari naizela. Osea, oso gustora nago, bai. zer ikasi zenuen? Zer ikasi nuen, lehenengo eta behin esan dizut, ikasle formala ez nintzela izan, orduan ez nuen selektibitaterik izan, ez nuen egin, bai izan nituen, baina ez nuen egin, orduan bi FP egin behar izan nituen, bat kirorekin zen sustapena, gero hor ja deskubritu nun, umeekin taldeekin gustoko dudala lan egin, eta gero sartu nintzen animazion soziokultural egiten. Zoritxarrez erdaraz egin behar izan nuen, ez egolako euskarako izkaintza, eta ja hortik salto egin nuen magisteritza egitera. Lehen hezkuntzako irakaslea naiz eta eskola baten ez dutetanik egin nahi. Momentuz. Agian zaharragoa naizenean, nagusiagoa naizenean, bai, baina momentuz indarrak ditut beste leku batzuetan lan egiteko, así que... Nire galdera mitiko bat. A ber. Zergatik magisteritza. Behitu, beti pentsatu izan dut, zenbat eta ume gehiagorekin egon, zenbat eta gehiago aldatuko dut etorkizuna, zeran berremoratzen dudan esaldia. Nire ametsa mundua aldatzea da. Orduan, mundua aldatzeko umeekin izan behar da, helduak ja aldatzea oso zaila da. Oso zaila da, helduen ditugun ohiturak aldatzea, eta gauza guztiak. Orduan, umeengan badago esperantza hori etorkizun polita edo hobeago bat izateko. Porque badakigu mundua ez da bilela egoerarik edo momenturik politenean, eta hori aldatzeko etorkizuna zuek gazteak eta umeek. Zu baino gazteagoak direnek daukate orain erantzunkizuna. Baina bai, hortan da txapizkatxo bat. Kontua litzateke, ze etorkizun usten diegu. Hori da, orduan, horretan sartuta, hasi nintzen pizka bat pentsatzen, nola aldatu dezakegu pizkanaka, porque aldaketak ez dira egun batetik bestera eratzen. Orduan, behitu, nik esaten dut Mary Poppins bat bezala naizela. Behar nautenean agertzen naizela, eta ja behar ez nautenean eta nahi nautenean alde egiten dut, porque ja ez naiz beharrezkoa, ja zure bidea egin barko duzu ni gabe. Ni laguntzen zaitut, hasierako bide horretan, zure burua garatzen, deskubritzen nondik ze gustu dituzun, zure interesak zeintzun diren, porque gertatzen da askotan ez dakigula ze interes dugun, zer gustoko dugu. Ez dakigu, bai, azkenean denon gauzak badakigu zeo zer, baina ez dugu sakondu gure interesetan, eta orduan horretan egiten dut nik batez ere lan. Osea, deskubritzen ze interes duen bakoitzak eta hortik abia puntu bezala,
adibide txikitxo bat, orain deskubritu dut Arrigorriagako gazte bat, asmatzaile izan nahi duena. Asmatzaile, ez ingeniero ni arkitekto, ez asmatzaile, inventor. Eta orduan, bera ja diseinatu du, bere zelan esan, bere submarino moduko bat, la fosa de las Marianas famatu horretara geizteko, porque sakonera horretara ezin da inor geitxe, eta bera ja badabil, orduan, pues behitu, pues pentsatuko digo eta prestatzen dizkiete esperimentu txikitxoak, bera ja garatzeko zer da gravitatea. No, eta holako gauza, pues, orduan ni ere trebatu behar naiz. Zu laguntzeko ni ere trebatu behar naiz, horregatik dut gustoko lan hau, niretzako erronka bat delako ere. Eta zer da bizitza erronkari gabe, ikasteko erronkak egon behar dira, ez? Komentatzen ari gara, umeak egentzukizuna, eta gize, igual akatuko nahuzu, baina ni galdera bai egin behar dizut. Eta izitasuna ere erantzuna da, ojo. Zer da zuetzako ume bat? Ume bat? Galdera ona, galdera oso ona. Zerako konpromesua. Etorkizuna da, etorkizuna dira, umeak etorkizuna dira, jazta. Etortik abiatuta, pues, zeran da, altxor bat dira. Altxor bat dira. Gainera ez dugu gure barruko aurra edo umea galdu behar. Badago abesti bat, segurazki ezagutzen duzula, umea izan nahi dut esaten duena. Eta Son Goku ere aipatzen duena, ez da, Pues, pizka bat, abesti horretan oinarrituz, pues, abentura zalea naiz ni ere. Orduan, umeek badaukate grin hori, kuriositatea daukate, gauzak deskubritu, ikutu, aztertu, orduan, hori ez dezagun galdu ere, helduok. Pasako gara, beste ambito batera, ez batekin, patina. Bai, patinak, hori da nire beste pasio bat, bai, irristaketa, bai. A ber, berez, gurbilak duen edozin katxarrotan ibiltzen naiz. Motorrik ez, motorrik gabeko katxarroetan. Nire aurkiak. Zure aurkia, adibidez, erabili, ez, baina bestera ondatuko genuke, baina bai. Ni bizikleta zibili naiz, skateboardean edo longboardean, eta orain irristaketan nabil, rollerra naiz. Baina badago rollerra baino, ni monoziklista naiz. Hori izan da nire gorputxaren estensio moduko bat. Ez dut zelan jolasik edo katxarrorik izan, nire gorputxa izango balitz bezala. Eta monozikloa da nire estensio bat. Eta egiten nuen descenso, trial eta olako gauzak gurpil bakarrarekin. Gero ja, lesio pare bat izan nituen, eta pizka bat albo batetara. Jarraitzen dut monozikloarekin gauzak egiten, baina beste gauzetara pasatu naiz. Azkenean hori esat nizudana, kuriosetatea daukat, erronkak gustoko ditut, eta gauza bat ja ikasita dudanean, beste gauza batetara aldatzen naiz. Horregatik azkenean leku askotan edo gauza askotan trebatu naiz. Eta irristaketa orain da nire pasioetako bat. Lagun batekin, lagun oso batekin partekatzen dudana, eta hor kutrez deitzen gara, kutrez taldea gara, kutrez kirolak, eta hor gabiltza gure proiektu txikitxoetan, aurrerago aurkeztuko dizkiogu munduari, momentuz ezin dut olakorik esan, ez dut spoilerrik egingo, gure sekretua da. Berak badaki gauzaren bat, pero ez du esango. Baina, YouTubeko kanal bat ere. Bai, claro, igual zuek ez, baina ni Google baino zaharragoa naiz. Eta YouTube hasi zenean ni ere hasi nintzen pizka bat nire gauzatxoak egiten. Albo batetara utzi nuen, porque bizitzak pila bat salto egiten ditu, 1000 buelta ematen ditugu, baina bai, banuen kanal bat monozikloarekin bideoak igotzen dituena. Orain Instagramen daukagu, eta irristaketako gauzak igotzen ditugu batez ere, baina noizbenka beste katxarroren baten ere igotzen ditugu bideoak. Bai, segin genuen, hasta fruta kutsa batei jarri genion skate gurbilak eta hor sartuta joaten ginen pump tracketara ganberroaren egitera. Ez daukago bideorik, porque formalak izan ez garen ez hasten zaigu gauza grabatzea, pero... Eta patia ere ez dakit
mugikortasun tresna on bat da, orain ikusten ditugu patina elektrikoak, eta hori, baina patina logez, kirola egiteko ere izan daiteke, ez? Oso aproposa gainera, gero eta jende gehiago badabil irristak, patinak erabiltzen dituena Bilbotik adibidez. Ni Bilbotarra Bilbon bizina izenez, pues egia da Bilbotaz hitz egiten duela, baina leku guztietan gero eta jende gehiago ibiltzen da patinetan, eta ez patin elektrikoetan. Horiek ez ditut atsegin, egia da mugikortasunari begira erosoak direla eta laguntzen dutela hirian trafiko gutxiago egoten, baina oso arriskutsuak iruditzen zaizkit eta ez dira jostailuak. Nik kotxearekin ez dut jolasten, orduan patinetre elektrikoarekin ez. Ez da, pero emaikidazu patin bat, skate bat, eta aldapan bera botako naiz edozin zentsutan, eta... Eta patin elektrikoaren eguz, esango dut, zokan eguz da, osea, ez dago besterik. Patin elektrikoaren eguz, izakapenuga ibiltzeari astuko zaigula. Ez zaigu astuko, porque azkenean jarraitzen duzu, etxean ezin zara patinetre elektrikoan ibili, orduan kaletik egia da, ez zaigu astuko, baina nik uste dut zibismo kontu bat dela azkenean. Denok ikusten dugu, pues ez doazela, ez denak, baina ez doazela erarik aproposenean errepidetik edo espaloitik. Egia da. Orduan hor badaukagu, tirabirak ditugu patinete elektrikoekin, egia da. Kontatuko diguzu, sekretutxo bat, albada, nigotako dut, eta zuk egabaki kontatu ala. Patinak ere dekorazio bezala egabiltzen dituz. Bai, klaro. Nire beste proiektuetako bat da, bizitza ja ez duten objektuei bizitza berri bat ematea. Orduan banoa hortik erreskatatzen taula zaharrak, skate taula zaharrak, eta bertan irudiak edo nire bikoteak idazten dituen poesiak trasladatzen ditut, edo isladatzen ditut horra. Eta baditugu bilduma bat, poesia eta skatea uztartzen dituena, bai. Baditugu. Irakurri dut pasadas, igual okerrenago eta mesedez zuzendu, baina eskaladarekin eduki duzu harremanik. Bai, baina justo, eskalatzen hasi nintzenean agertu zen nire bizitzan monoziklo bat. Eta ja, 7 urtez bakarrik nituen begiak nire monoziklorako. Hori izan da nire maiteminik handiena. Eta orain esango dut hori, zen nire bikote euskara ikasten ari denez ez du olertuko momentuz, baina bai, nire maiteminik handiena izan da monozikloa. Eta orduan esan nun denbora daukat monoziklorako edo eskaladarako, eta erabaki behar izan nuen, utzi nuen eskalada eta joan nintzen monozikloarekin mendira. Jarri beharko diogu alako montaje bat, One Piece monoziklo bat. Bai, nik gero pasako dizkizut gauzatxoak eta ja gero zuen postprodukzion egin nahi duzuna. Izango dituzu hor baliabideak eta listo, eta nahi baduzu pasako dizkizut bideoren bat, argazkiren bat, bai. Eta ze musika entzuten duzu? Denetarik. Aurten badago plataforma digital bat musikarako, esaten dizuna zenbat musika estilo entzun dituzun, eta aurten esan didana da ezin duela nire estiloa definitu. Así que naiz indefinir, baina oso gustoko dut euskal musika, ni punkia naiz, eta orduan punk musika oso gustoko dut, ska, reggae, baina gustoko ditut ere abeslariak. Euskal abeslariak, Ramon Martikorena oso gustoko dut, Mikel Laboa, orain, igual jan adin honetan sartzen ari naizenez, banoa ez nagusitzen eta nagusien musikara bideratzen, baina bai,
Mikel Laboa, Benito Lertxundi eta Ramon Martikoren asko entzuten ditut orain etxean, bai. Jarri beharko diogu gure taldeari Benito Lertxundi. Bai, gainera joan nintzen, anekdota txiki bat, joan ginen orain dela hilabete batzuk Zamiraingo behatokira, eta bertan badago zelan da, Orbaizetako arma fabrika. Zeinetan Benitok atera zuen bere disko eta portada. Pues horra joan ginen, gure Power Rangerrekin, gure Kutre Rangerrekin argazki batzuk egitera, eta lortu genuen Benitok gustoko, gure publikazioari gustoko ematea, eta guretzat izan zen etxean Kriston Barriak eta posa beitu, Benitori gustatu izan zaio gure ergerkeri hau, porque azkenean hau jaiotzen da, beste proiektu bat da, eta jaiotzen da gure lelokerietatik, gure abenturetatik, zelan gogoratzen dugun non egon garen. Anekdota bat biziz. Ez baduzu anekdota, gaur egun badakizu jendea badoala leku batetik bestera korrika, dena ikusi behar dugula hariniketan ezin dugula zer galdu, eta gero konturatzen zara, etxeratzen, nola deitzen zen leku hau egon garena, eta ez duzu ez da izena gogoratzen. Hain azkar pasatu zara handik, pues hasi ginen, zenan gogoratuko dugu non egon garen. Pues zeo zer berezia biziz. Eta hor arkitu genituen mozorro hauek, eta bagoaz Euskal Herria eta mundua erakusten Power Rangerrekin. Zeren Power Rangerrekin importantea da zure bizitzan, ez? Bueno, a ver, marrazki bizidun edo serien bezala, ez naiz jarraitzaia beraietaz. Baina lortu genituen 4 mozorro, eta 4 lagune nahiko ergelak garenez edo nahiko zoroak garenez, pues hortik abia puntu bezala agertu zen. Hasieran beste gauzatxu batzuk egiten genituen, baina esan genuen, ze proiektu polita izan daiteke gure ondare naturala eta kulturala munduari zabaltzera. Eta egiten duguna da azkenean, denok ateratzen dugun argazki tipikoena, pues, badi mazoaz Donostira eta La Kontxan argazkia, pues ni agertu beharrean, hori oso ikusita dago, pues gure lagunak agertzen dira, eta orduan hor pose polit bat egiten dugu, baina Power Ranger, orduan ja protagonista ez naiz ni, lekua baizik, eta orduan pues hori pagoaz pizka bat zabaltzen, zer da Euskal Herria, zer da mundua, porque claro, gero Madrid, Londora, Guadalajara joan nintzen bizitzen, eta orduan ja beste leku batzuk ere erakutsi genituen, orduan ja zabaldu dugu mundura. Euskal Herritik mundura eta mundutik Euskal Herrira. Zure denbora lebeak, gendetzen zaizu denbora txiki, horretan zer egitea gustatzen zaizu. Irribarre egitea. Hori da azkenean nire zaletasun handiena. Orduan ez daukat, pues egun baten banoa irristaketara, baina barre egitera. Ez badut barrerik egiten ez dut irristatzen. Osea, bagoaz ez dut entrenatzen. Ni kirolaria naiz, baina ez dut entrenatzen. Ni ez noa entrenatzera. Ni noa lagunekin tontoaren egitera, umea ginenean bezala. Kirola egiten zenuela, kirola egiteagatik, ez entrenatzeagatik, ez sasoi honean egoteagatik, ez guapo egoteagatik. Ez nik hori guztia kanpora. Ni kirola egiten dut barre egiteko. Orduan, zer beti basoaz ganberroaren apizka bat egiten ere, porque bihurriak izan bar gara pizkatxo bat ere, ez, bizitza. Maltsurrak ez, baina bihurriak bai, Azkenik, oso gusto gana. Iebete daukagu. Bai, bagoaz gu elkar ezagutzen, eta geratzen zaiguna oraindik. Azkenik, bizikaren mundu polit eta kutre honetan zebietatik ditugu. Batzutan gehiago, bestetan gutxiago. Zuk ere gizakia eta normala den bezala kezkak izango dituzu. Zentzuk dira horrela joan eta loak entzen dizuten mamu horiek. Pues aste honetan zuek zaintzea. Ez, eta gero aurretik esan dudan ere, inguruan ditudan pertsonak zaintzea. Eta batez ere, gehienetan horrik ere,
karga moduko bat izan daiteke, zeure burua zaintzeari usten diozu besteak zaintzeko. Eta horretan ere prozesu pertsonal eta latz bat izan nun, orain modan esango dugu, jarri dela osasun mentalari buruz, jarri dugu mapan, egia da, baina hori mapan jarri aurretik ni izan nun depresio latz bat ere, burnout sindrome famatu hori ere dekemazon, eta bai, nire burua ez nuelako zaintzen, besteak zaintzen nituen, baina ez neure burua. Horrein ikasi dut pizkatenen neure burua zaintzen, eta ja ez dut hainbesteko mamurik loak entzen didatenik. Egia da, umeak berriro sartuko ditut ekuazioan, eta umeak sufritzen ikustea bai kentzen dit loa. Eta munduan ume askok oraindik sufritzen dute. Orduan horrek bai kentzen dit, baina horretarako egiten dut lan, orduan gero eta lo gutxiago kentzen dit horrek, baina bai. Bueno, ea, hobetzen goazen guge. Lortuko dugu. Bizarrete sistema, ekaiz, mila esker momentu hau oparetzea. Mila esker zuri mundua beste begiekin ikusteko aukera eskaintzagatik, behieni. Benetan. Bitareko jago, agur bat guge ikusle. Agur! Ez ahaztu abenturaz bizitzea. Eta gozatzea. Gozatu abenturetaz. Agur!